Haupa, kaixo, ongi etorri kanalera, ongi etorri gameplay berri batera, Mario Kartera. Jairu kopa egin dutegu, da guain laugarrenan bilagoaz. Aurrekoan ez genuen lortu irizarreko kopa, baina bueno, lortuko dut. A ver, zozo desblokeatzea. Vale, toda, ni normala jarriko dut. Eta kopa espeziala. Vale, ba honeagoa zaila da hau. Oso saura esken ez dela mogatuko. Baina bueno. Hasiko gea eta bertzen duz. Pantalla, eske pantalla hauek ez dira bat errexak, Bueno, aurrea. Lehenengo jarria gutxinez. Eskola, bale. Abatzea. Ben tximista ematen baizu, da kriston putada. Pixka tartia eta iez, Zuzartu berde, defendatzeko. Vale. Irakurriek importantea dela 10 txampona denba guzti gainen ematea, azkarrago jute omentzea 10 txamponak eukita. Parte hartzunen txampon bat miniturbo bat ematen da. Gain 7 txampon ditu, da berez, suposatza mantxo gozoa zela. Ba, justu hemen. Azkenago buelta dala. Ondo. Horrengoa. Hau bai, ez bastante zaila da, Errot bat ez zaiten dena, kurba guztik. Bale, eskola gorria. Hemen, atajo, atajo! Banekin, ez da dela ondatak. Katajo jartu da baino, bai. Bai, lehenengo vuelta, listo.
Nik uste den nula ondartzen, atakoan ere. Justu tximista eman ditelako. Zer ikusten banekin pasako zaidala. Tajo ondo hartu behar du bai, Ostela ez dira. Pena inda bat atatzean, Ze librada, benetan. Aurrengoa. Bigatzen dira, azkena beti izatea senda arko iris. Ez da pantalla zaienetarikoa, nahi etzait iruditzen zaiena, baino... Bale, Bowserren gaztelua. Gaizki. Ala. Horratu inbar diot, Horratu indiot, zagin ze pasa zaila. Gaizki, datu. Vale, euskola, beti bezala nahi. Joder. Ezin da nire, ezin da. Banekin, txokatu egon. Joder, normalen peor. Bueno, azkena gertzen zaigu, dala sendarko iris.
Nei edizio honetan esan darko irisetzait asko gustatzen, beste konsoletan politiagoa zen. Urduri jartzen, Vale, hoy sale nueva vuelta. Bai, lehenago postua, jautsi behar jo, bai. Sekurbeta. Tinta. Bueno, tartia eta jat gutxinaz, Eskola botatzen baiate. Vale, ondo. Pasa batallate, azken momentu... Eskerra zartia taiate. Bueno, kopa hiru izarrekin gura da. Lau kopa hauek ikusita gero, ja ikusi diteu jokontako pista guztik. Gero, beste lau kopa, dia beste konsolan alderatako pistak, oso ondo daudela, gira esan. Eta gero, beste lau DLC-ak. DLC-ak azkenak utziko diteu, dia bi eta bi kopa, así que... Hortxe do. Bueno, eta honekin bukatzen dugu, gustatu bat zaizue eman like, suscribitu kanala eta idatzi komentario bat. Beste baten ikustega, venga, berarte, agur!